Gabon familia eta udaleku zaleok. Urtebete pasatu da, iaia azken Arantzañusa grabatu genunetik. Eta bagaude berriz bueltan. Atzo Arantzara heldu ginenean urte berri hon esan ziguten, eta benetan hala da. Urte berria guretzako hasi da gaztegonaldietan. Hon hemen gaztegonaldia 2014ko lehenengo egunetako laburpena. Gazteak ekin diote sorkuntza lanari. Egin dezagun lehenengo lotura, zuzeneko lotura, sorkuntza lana egiten ari den lekuagaz. Bagoaz. Bai, arratzalde hona Aitzol, entzuten diazu? Bai, Koldo, bai, esan. Ze modu, esazia tira gazteak sorkuntza lanean? Bai, hemen dabiz talde guztia lanean eta ontsuetan hor dabiz asmatzen edo historia nondik erakoa izango dan. Eta bueno, hemen dabiz gazteak lanean. Galean emagileago edo? Bai, eta zer, badakizue ja ze abesti izango diren aurtengo protagonista nagusiak? Bai, hemen aurkatu da ziro abesti, taldetariko bat hartu dau Entoi Sarmiento sexuarekin, best taldea Gari Esperantzia kondenatua eta azkenik Enkore Musurik Musu. Beraz, Aitzol, sexua eta maitasuna irabazle eta esperantza, ezta? Bai, amodioa gora, amodioa bera, ez dakit mutilagoen bihotxa eta neskak zelan dabizen amodioarekin edo, baina bueno, badiru dit lanean dabizena, bai. Eta zer, ja ligeri bai udalekuan edo ze? Belengo egunen zanik igual gabean akaso edo, igual gaurko lan taldeekin, akaso igual. Bueno, aberregia dan eta askatzen dira gure gazteak. Beste gabe emisioa mozten dugu, eskerrik asko Aitzol. Bai, agur bai. Zure hortik ez doaren garrazien Ikusi duzuenez, gazteak sorkuntza lanean sartua daude. Aitzol, zelan gaude begiraleak? Sexurik gabe. Hau izan da guztia, baina gaurko Arantzañuz aldarrikapen bat eginez bukatu nahi dugu. Oso triste gaude eta aurtengo ezitzaileok aldarrikapen hau egin nahi dugu. Ikurra galdu dut, ez dakit mundu zidudan? Hemen dago, barkatu. Ziortza Mikele eta Maialen Arantzan nahi ditugu. Mesedez, Ziortza Maialen eta Mikele Arantzan. Eskerrik asko eta gabon, bihar gehiago. Agur familia, musutxuak etxean eta txintxoak izan, ze zuen seme alabak ez dira bat ere txintxoak. Bai!